Mugiment sareek bete-betean lan egiten dute ariketa fisikoa tokiko ikuspegi zabal eta anitzetik sustatzeko. Horretarako, batera diharduten hiru mailatan egituratzen da sare bakoitza. Talde sustatzailea, talde hedatua eta herritarrak. Talde sustatzaileak proiektua zuzentzen du eta zenbait arlotako profesionalek osatzen dute. Zeregin hori garatzeko ere muegokiena udalerria denez, udalaren lidergoa ezinbestekoa izango da. Talde hedatua, besteak beste, gizarte zerbitzuen, kirolaren, hezkuntzaren, berdintasunaren edo osasunaren arloko eragileek eratzen dute. Eta tokiko elkarteen laguntzaz, ekintza plana jarriko dute abian. Hirugarren eta azken taldea, herritarrek eurek osatzen dute. Eta proiektuko protagonistak izango dira. Mugiment sareetako ekimen guztiek gizarte aktiboa lortzea daukate helburu. Mugimenteko idazkaritza teknikoak sareok behar bezala garatzeko laguntza eskaintzen du. Informazio gehiago jaso nahi baduzu, Mugiment sareetako gida irakurtzea gomendatzen dizugu. Mugiment, pertsona aktiboak.